Ongi etorri Landaola sarien 4. edizioko sari banaketa ekitaldira. Aurten osasun egoerak hemen ere asko zaildu du izendatuen lana eta baita ekitaldia bera ere. Horregatik aurtengo honetan gure aintzatespenik handiena sari honetara izendatua izan zareten guztiak. Aurten ezin ditugu sariak bertatik berteara pertsonalki banatu, baina etzazuela pentsatu, izango gara eta saritu guztiekin eta beraien hitzak entzuteko aukera ere izango dugu. Beraz, gustatuko zaizuela espero dugu aurtengo ekitaldia ere. Gipuzkoako landa ingurunearen iraunkortasuna sustatu eta bermatzeko helburuarekin lanean dihardu Landaola Federazioak. Orain, landa garapeneko proiektuei errekonozimendua egin asmoz, Landaola sarien 4. edizioa antolatu du. Ongi etorri bada 4. edizio honetara. Sarietara izendatuta dauden ekimenak eta sarituak ezagutu aurretik, Ana Maria Eizagirre Landaolako presidenteari luzatu nahi diot hitza. Landaola 4. sarietara. Egoera pixkat errarua deu, baina antolatu eta beti bezala aurrea itxeko indarrake. Eskerrak eman edizkiau aurrenengo zean, gure laguntzaileai, hau aurrea emateko laguntzen dioenai. Eusko Gobernotikan, Bittor Oroz, Diputaziotikan Xavier, gure udaletxiak, elkartiak, eta batez ere eskerrak eman munizkoen bihozetikan don situazio honekin bai leno landa garapenian eta landa gure aurrenengo sektorian lan indunak eta kapaz izen dian lagundoneko urte betian proiektuak pentsatu ezazkenak garatu eta martxan jartzeko. Benetan eskertzekoa da eta dano batintzakun. Beti bezala, eguneroko poz horrekin eta danak arraunian alde bate egiteko. Eskerrik asko danoi eta zorionak danatzeko permiluek ezto, eta, permilua jaso zen duten. Eskerrik asko. Mila esker Ana Maria zure hitzengatik, eta ondoren Xavier Arruti Gipuzkoako Foru Aldundiko nekazaritza eta landa garapenerako zuzendariaren hitzak entzungo ditugu. Eskerrik asko Izaro, eskerrik asko Landaolako kide zeraten guztioi, teknikari zein erakundetako ordezkariei, eskerrik asko gainontzeko administrazioko ordezkariei baita ere, eta sarituei noski, eskerrik asko eta zorionak eta parte hartzen ari zeraten, parte hartu dezuen guztioi ere bai. Aurtengoa 4. urtea, ekitaldia antolatzen degula, dezuela, Landaolako kide zeratenok, eta, nik zer esango dut Gipuzkoako Foru Aldundi bezala, zorion du, bai parte hartu dezuenok eta bai sarituak izan zeratenok, erakunde publiko bezala, pribatu bezala, emakumearen alde egindako lana saritzen denean, eta abar, eta, zer esan, ekitaldi hau, orain dela 4 urte sortu zela, bere eginkizun nagusia zala, lehen sektorean eta landa ingurunean egiten den guzti hori gizarteratzea, gizarteari ikusiaraztea landa inguruneak ze garrantzia daukan, eta askotan gure landa ingurune hau eta gure jarduera hauek, lehen sektoreko jarduera hauek ez dialako ezagutzen, eta ezagutzen ez den hori ez da baloratzen eta ez da zaintzen, eta honen helburu nagusia batzuen izenak goraipatzeaz gain, ekipoan eta osotasunean, landa ingurunean lana egiten dezuen eta degunon guzti hori gizarteratzea eta jakineraztea dela. Beraz, nik sarituak zoriondu edo txapeldunak edo saria jaso dezuenak zoriontzaz aparte, ekitaldi hau antolatzen dezuenak ere zoriondu nahiko nituzke, bereziki aurten. Urte zaila izaten ari da, hau ere modu ezoiko baten egin behar izan dugu, bideokonferentzi bidez, baina, momentu horiek dira benetan ikusten denak, esfortzu horiek beharrezkoak direla,
eta nik hori berezikien eskertu nahiko nuke. Beraz, zorionak txapeldunei eta irabazleei, zorionak eta eskerrik asko antolatu dezuenoi eta beste batera arte. Agur. Mila esker, Xabier, zure hitzengatik ere. Eta hitzaldien txanda honi amaiera emateko Bittor Oroz, Eusko Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagaien politikarako sailburu ordearen hitzak entzungo ditugu. Egunon guztioi eta mila esker gonbidatzeagatik jardunaldia honi hasiera ematea. Niretzat egia esan ore bat da eta oso pozgarria da. Sariketa hauetan parte hartzea, urtero hartzen den bezala. Egia da, aurten ez dela urteroko moduan, baino beti da pozgarria eta garrantzitsua gauzak egin jarraitzea da eta hemen egotea ez. Lehenik eta behin, nik parte hartu duten guztiei eta hor dauden guztiei eta naiz eta sariketan parte ez hartu egunero gure lan inguruneagatik lan egiten duten pertsona guztiei zorionak eman nahiko nieke. Bereziki, hautagaitza izan dezuenai eta nola ez, sarituak izan zaretenei, baino nik uste dut hau familia oso zabal badala eta danak egiten dugu egunero geon aportazio txikia gure herriari, landa inguruneari kasu honetan, eta horrekatik nik uste dut importantea dela rekonozimentua izatea. Azken finean, horrelako sariak oso garrantzitsuak dira, hor egon behar delako, eta gure sari hauekin pixka bat baita gizarteari adierazi behar zaio ze motatako ekimena egiten den landa ingurunean. Landa ingurune bizi batean, landa ingurune batean zeinetan geroz eta gehiago emakumak baita beraien papela izango duten eta izaten duten. Eta guzti hori agerian jartzeko landaola sariak beti izan dira oso beharrezkoa. Eta horri lotuta, gu ere guain beste bultzada bati honi emateko asmotan, txikitasunetik handi programaren barruan hasiko gara baita proiektuak bisitatzen, herriak bisitatzen, ekimenak bisitatzen eta hori balioan jartzen da. Hori oso importantea da eta horrekatik gaurkoa bereziki landaola sari hauetan da baita importantea, ez? Azken finean, gizarteak bai barrua behi da lan inguruan eta bai kanpoa behi da arlo urbanogoan jakin barra daukelako Euskadik baduela lan ingurune bizi bat eta etorkizun oparo bat izango duena danon artean. Beraz, gehiago luzatu gabe, zorionak bihotz-bihotzez, segi lanean eta bide lagun izango gaituzue beti. Eskerrik asko, zorionak. Mila esker sailburu ordeari ere bere hitzengatik. Eta honen bestez eta dagoeneko landaola sarien edizio honetako bai sarituak eta baita izendatuak ere ezagutzeko gogoz eta irrikaz egongo zaretenez, ekin diezaiogun ekitaldiari. Erakunde pribatuaren arloan, landaola sarirako hautagaiak dira Behemendi elkartearen eskutik gure elikagai. Tokiko produktua, sasoikoa eta ahal dela ekologikoa, tokiko produktuarekin plateretan kalitatea, osasuna eta freskotasuna bermatzeaz gain, Euskadiko lehen sektorea garatzea laguntzea. Horiek guztiak dira gure elikagai proiektuaren helburu nagusiak. Eta helburu horiekin sortu zituen Fede Patxak diametro 200 eta lurra kafetegia. Jatetxeko zein kafetegiko bezeroei bertako produktuekin osatutako menuak prestatzen dizkie, produktua balioan jarriz. Horrela, ekoizle eta baserritar txikiak sustatzen dituzte, ekoizteko modu tradizionalari euts diezaioten. Gainera, 2020 urtean eta pandemiaren ondorioz, bere sukaldeak kanpo bezeroentzat itxita izan dituen arren, behar larrian dauden pertsonentzako menuak kozinatzeko erabili ditu bere instalazioak bertako erakunde publiko eta pribatuekin elkarlanean. Deba Garaia elkartearen eskutik, Etxe Zuri, Latxa Energi proiektuak berrikuntzaren aldeko apustua egiten du beti ere lankidetzan. Latxa ardien ustiategien ingurumen portaera hobetuz, energia eraginkortasuna, energia sorkuntza eta ingurumen aztarna murriztuz. Eta hobekuntzak emango dituen emaitzak lortzeko lan metodologia bultzatuz. Etxe Zuri bi hartzain gaztek osatzen dute, eta Latxa Energi proiektuan baitan 2020an hainbat inbertsio gauzatu dituzte. Eguzki panela jarri dituzte ukuluan eta gaztaindegiaren eremuan. Egurra eta olioa erretzen dituen galdara bat gazta egiteko eta ura berotzeko. Neurri hoiekin, ustiapenaren eta gaztaindegiaren energia kontsumoa 20% eta ingurumen aztarna 5%an murriztea aurre ikusten dute.
2021ean proiektuak jarraipena izango du, eta besteak beste, hasitako ebaluazioaren emaitzak jaso eta beste instalazioetan ezartzeko aukera aztertuko dute. DBMen elkartearen eskutik urbizitza. Atsedenerako, pertsonen arteko topaketarako, osasunerako eta pertsonen hazkunde pertsonalerako eta garapenerako urbizitza proiektua garatu du Iñaki Arregik. Errutinatik irten nahi duten pertsonentzat, naturarekin bategin, hiriguneetako zaratetatik urrundu eta bizitzeko osasuntsuago batera hurbildu nahi dutenentzat. Ostatura gerturatzen diren pertsonei atseden hartzeko gune segurua eta atsegina eskaintzen zaie, naturarekin bat eginez, pertsonen garapena eta hazkundea eta elkarren arteko harremana indartzea bilatzen da. Gainera, Almaur deituriko irabazi gabeko elkartea osatu du. Banakako, taldeko edo familiarteko laguntza terapeutikoak eskaintzeko, dolua barne. Goimen elkartearen eskutik, artzain produktuen merkaturatzea. Lehen sektoreak badu modernizatzeko eta kontsumitzaileen beharretara egokitzeko gaitasuna. Horren adierazle dira Olaberriko Abaroa eta Gabiriako Baztarrika baserriak. Izan ere, pandemiak ekoizleen egoera zaildu duen arren, komertzializazio bide berriak aurkitu dituzte. Abaroak artegiaren kanpoaldean, etxola baten aterpean, gazta saltzeko makina automatikoa jarri du. Ekoizten dituen gazta mota eta neurri guztiak ditu bertan eskuragai. Gazta laurdenak, erdiak edo osoak, naturalak edo ketuak. Baztarrika gaztandegiak berriz, produktu bat gehiago erantsi dio katalogoari. Arkume haragia. Bertako arkumea Euskal Herritik kanpora bidaltzen dela eta Euskal Herrian kanpoko arkumea saltzen dela ikusita, arkumea merkaturatzeko aspaldiko ideia gauzatu dute. Hiltegian hil ondoren, etxean prestatzen dute okela. Urkome elkartearen eskutik, bertan merkatari elkartea Enkarguk proiektuarekin. Enkarguk Azpeitiko hainbat eragileren eta udalaren elkarlanetik sortutako ekimena da. Elikadura arloko saltoki eta azokako hainbat ekoizleri salmenta bide berriak garatzen laguntzeko. Bezeroak WhatsAppez bidali behar du enkarguen zerrenda eta etxean, kontsignan edo saltokian jasotzeko aukera eskaintzen dio Enkarguk zerbitzuak. 16 dendak eta 13 ekoizlek hartu dute parte hasierako proba pilotuan. Bigarrengo fasean sartuta dago proiektua. Herriko komertzio txiki gehiagori eta ekoizle gehiagori zabaldu dio eskaintza. Proiektu berritzailearen helburuak bertako produktuen kontsumoa eta herriko saltokietan egiten diren erosketa tokikoak eta gertukoak indartzea, erosteari balio erantsi bat ematea lehenengo eta hirugarren sektorearen ekintzailetza sustatzearekin batera eta kontsumo eredu berriak eta jasangarriak sustatzea herritarren artean. Erakunde pribatuen arloan Landaola sariko 4. edizio honetako irabazlea da, bertan merkatari elkartea Enkarguk proiektuarekin. Usoa Etxeberria, Xavier Aldalur eta Bingen Olano hortxe ditugu proiektu honetako ordezkariak eta orain saria jaso ondoren zuena da hitza. Eskerrik asko, Izaro. Guretzat ohore bada sari hau jasotzie. Eskerrik asko benetan. Eta, eskerrak eman nahi dizko, bertan, dendartean eta Azpeitiko udalai. Hauekin dikiniko elkarlanai esker sortu da proiektu piloto berritzailea. Eta nola ez, eskerrak baita ere Urkomei, hasieratik bidelagun izen deulako, eta Landaola sari hau eta aurkeztu deulako gure proiektua. Eta baita eskerrik asko zan, Enkarguk proiektuen suministu den Azpeitiar guztitek. Eskerrik asko! Mila esker zuei horrelako proiektu eder bat aurrera ateatzeagatik talde lanean sinisten duzue eta segi horretatik ere ekin eta gogor lanean. Eta sari bat ezagutu dugu eta hurrengoaren txanda da. Hain zuzen ere arlo publikoan lan egiten duten aurtengo izendatuak ezagutuko ditugu. Landaola sarien 4. edizioko arlo publikoko izendatuak hauetxek dira. Erakunde publikoen arloan, Landaola sarirako hautagaiak dira, Behemendi elkartearen eskutik, Oiartzungo udala,
Azken hamarkadetan nekazaritzan eta abeltzantzan diharduten herritarrak gutxitzen joan dira, eta horrek kanpoko produktu eta ekoizleenganako dependentzia areagotu du. Tendentzia aldatu eta elikagaien burujabetza maila berreskuratzen hasteko asmoz, udalak bitarteko desberdinak jarri ditu. Lehen sektorean jardutea nahiko luketen herritarrei laguntzeko. Orain eta egungo egoerari eta beharrei erantzunez, lurbizi egitasmoa abiatu du. Nekazari profesionalei zuzendutako lur egokiak bilatu baratza sortzeko, frutagintzarako edota ganadutegitarako, eta etorkizunera begira ekoizpen ekologikoa bultzatu nekazarien eta abeltzainen poltsa osatuz. Egitasmo hau 2016an jarri zen abian, eta ordutik hainbat ekimen gauzatu eta lagundu dira diruz. Elikagai kooperatiba elkarte txikia, Arraztalo elkartea, Labore Oarso kooperatibako dendaren egokitzapena eta Larremots baserrian ur kloradorea jartzea ardi gazta egiteko erregistroa atera ahal izateko. Debagaraia elkartearen eskutik, Leintz Gatzagako udala. Usokoitza abeltzain elkartea 2014an sortu zen, Leintz Gatzagako larreak ustiatzeko helburuarekin. Elkartea Leintz Gatzagako 9 bazkidek osatzen dute, eta ardiak, behiak, zaldiak eta hauntzak larreratzen dituzte. Hasieratik elkarlana sustatu izan da udalaren, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta herriko abeltzainen artean kudeaketa iraunkorra eta jasangarria burutzeko helburuarekin. Azken urteetan elkartearen dinamika gutxitzen joan da, eta ondorioz 2020 urtean ekintza plana adostu dute kudeaketa eta elkartea indartzeko asmoz. Gainera, larreen garbiketa eta oinarrizko azpiegiturak mantentzeko lanak egiten dituzte elkarlanean. Goimen elkartearen eskutik, Zeraingo udala. Lurralde plangintza, etxebizitza eta garraio sailak 400.000 euroko diru laguntza eman zion Zeraini, alokairu babestura bideratutako 8 etxebizitza eraikitzeko, eta Fiare banka etikoaren bitartez finantzatu da gainerako zatia. Zeraingo udalak, etxebizitzen jabeak, alokairu sozialera bideratu beharko ditu etxebizitza hauek datozen 50 urteetan. 35 urtetik beherakoentzat eta 70 urtetik gorakoentzako daude bideratuta, eta errenta jakin batetik behera jasotzea da baldintza. Momentuz eta hasierako eskaera faltagatik, gazteek bete dituzte 8 apartamenduak, baina dagoeneko bada adinekorik itxaron zerrendan. Horrela, alokairu babestua sustatzeaz gain, biztanleria dentsitate txikiko udalerrietako biztanleen exodoa eta bereziki gazteena saihestu nahi dute. Urkome elkartearen eskutik, udal guztiak. COVID-19ak sortutako ziurgabetasunaren aurrean, zenbait udalek merkatu eta azokak ixteko erabakia hartu zuten pertsonen konzentrazioak eta ondorioz, birusaren edapena saiesteko asmoz. Lehenengo egunetako nahasmenak igaro ondoren eta baserritarrek naiz kontsumitzaileek azokak irekita mantentzeko egin zituzten aldarrikapenei erantzunez, hasieran hartutako erabakia deuseztatu eta azokak irekitzeko hautua egin zuten udalek. Denborak erakutsi du pertsonen segurtasuna bermatzeko neurrien protokoloak ezarriz gero, azokak espazio seguruak direla eta irekita mantentzeko hartutako erabakia zuzena izan zela. Erakunde publikoen arloan Landaola sarien 4. edizio honetako irabazlea da Oiartzungo udala lurbizi proiektuarekin. Hortxe dugu Jesus Leonet Oiartzungo alkatea, zorionak sari honengatik eta zurea da hitza orain, Jesus. Kaixo, eskerrak eman nahi zaituzte denai, Landaolako sari jau jaso dutelako eta Oiartzungo proiektu honei, egitasmo honei eman zaiolako gure ustez badun garrantzia, ez? Lurbizi egitasmoa jaiotzen da pixka bat Oiartzungo lehen sektoren azterketa baten ondoren. Orokorrin bezala Oiartzunen lehen sektoreko proiektuen gabezi bat badaukagu, eremu landalur zabala dakagu, baina proiektu falta dazkigu, ez? Lurbizi egitasmoa martxan jarri genuen, topatzen ginelako errealitate batekin, ez? Hau da, eremu batzun jabe daudenak proiektu gabe daude, eta terrenoik ez duten herritar batzuk badia proiektu bat o proiektu txustenak eskut hartian, ez?
Orduan, egitasmo honen bitartez egiten duguna da lehen sektoreko proiektua duten herritar guztiei babesa eta laguntza eman, ez? Honei eskerrak badira proiektu batzuk martxan daudenak, Elika kooperatiba baratzagintzan gaur egunen errealitate bada, 2 langile daude baratzagintzan lanin, era profesional batian, eta hoi da adibide garbina Lurbizin emaitza bezala aipatuko nukena, ez? Topatzen gara zailtasun askokin, emprendedora falta handia dakagu sektore honetan, eta zailtasunai aurre egiteko laguntza guztiak gutxi dira, ez? Udaletik garbi dakagu sektore garrantzitsua dela Oiartzunentzako lehen sektoria. Baserritar asko gaude Oiartzunen, nire horreko baserrikoa itzelako, eta ikusten dugu zenbat zailtasun dauden edozer proiektu aurrera ateratzeko, ez? Horrekin batean lotzen dugu elikagaiak Oiartzunen ere ekoizteari, bertako produktuan konsumokin lotzen dugu egitasmo guztiak, eta azkenin proiektu orokor bada, ez? Lurbizi badaia 4 bat urte martxan dagoela, baina etorkizuna izango duen proiektu bat izango da, ez? Non uztartzen din, bertako proiektu, lehen sektoreko proiektu, bertan martxan jartzi horrekin, eta gero bertako konsumo, ez? Hurbileko konsumun produktun konsumitzea garrantzitsua delako, ez? Elikagaien burujabetzan ibilbide horretan beharrezkoa den elementu dira, ez? Nik hemendik eskerrak eman saria jaso dutelako eta lehen sektoreko proiektuan pensatzen nahi den guztiak Oiartzunen izan zatela gogoan Lurbizi badagola eta gure babes osua izango dutela. Mila esker. Zorionak, Jesus, eta mila esker proiektu hau pixka bat gertuxeagotik ezagutzen laguntzeagatik. Orain emakumeen sariaren txanda dugu. Sari honekin Landaolak emakumeen eta emakume elkarteen lana ikusarazi nahi du. Emakumeak landa eremuan saria. Sari honekin landa eremuan emakumeek eta emakume elkarteek egindako lan eskerga nabarmendu nahi da, itzalean gelditu den esfortzua azaleratuz. Horrela, sari honen 4. edizio honetan irabazlea, Gabiriako Baztarrika baserrian emakumeen eskutik emanda etxeko erreleboa eta nekazal jardueraren jarraipena. Jarraipena ez da soilik baserrian egin, izan ere sindikalgintzan eta emakume baserritarren Ebel elkartean ere mantendu dira. Gainera, bisitak eskaintzeari esker, baserri mundua hurbildu diete 100 gaztetxori eta genero ikuspegia jorratu dute. Baztarrikako bisitak aukera paregabea bilakatu dituzte. Artoaletze, gaztaina edo talo janaitzakiaz lagunduta, zu ondoko tertulia eta gizarte bilakaera izpide, formakuntza eta sentiberatzea baliatzen dituzte, beti ere nekazaritzaren emankortasuna emetasunetik arnastuz. Emakumeak landa eremuan sariaren irabazleekin jarriko gara harremanetan oraintxe bertan. Amelia Jauregi eta Elisabet Elgarresta zorionak, bioi ama alabak, eta pentsatzen dut zer esana izango duzuela, ez? Sari hau jaso eta gero. Lehendabizi eskerrik asko, errekonozimentu danak die, goxok eta bestelako izaten die, eta momentu honetan eskerrak eman behar dugu, baliatu zaiulako gure errekonozimentu eta baita aldi beren eskaini sari hau lehendabezi gurasoai, zati lehenengo gure ama izan zen, transmitituziuna, transmitituzien abintzet, eta bere garaiko emakumak, ez zuelako izan olako errekonozimentuik, eran bizi guzie lanen haitu, eta langile errekonozitu gabe, azkenen, asko eta asko, jun behar izan due, eta hoiei danai, dijoakie, oroigarri hau ere, erantzako. Eta aurrera, baserrin daden emakumeak, begik zabaltzeko, eta dagokien lekun, egon daitezela, eta ni behintzet
hemen seituko dut, aldean arten, hori aierazten, eta aurreako, bultzada hori, edo zea egiten. Eta, utziko diot, Eliri, berak beharko do indarra, eta beak ondoren goi transmititzeko hori eukitzen don, eta aurrea seitzeko. Eskerrik asko. Nik baita lehenengo eskerrik asko. Post bat da olako rekonozimentu bat jasotzea. Eta gustatuko litzaiake hemendik aurrea baita olako rekonozimentuk eta gauzak ondo dare, baino berriro olako errelebo eta gauzak egoteko pixka laguntza gehi gauzatik. Momentu hontan gauzak oso gaizki dare, alde batetik pandemia ditxosoko honekatik, eta beste alde batetik salmenta zuzena eiken aidan jendei gauzak eta geroz eta gehiago estutzen ari zaizkigu, eta orduan nik ikusten dut, urrengo generazioak animatzeko hor zehoze laguntzan bat, zehozer egon beharko lukela. Zatik, oztopok jarri eta jarri die, lehenengo dana ematen dizue, eta gero aiatzen da momentu bat, ez dakit, zulo bat, pareta bat, oztopoa daukezuna. Orduan, baserrik aurrea jarraitzeko, errekonozimentu hauek eta oso ondo dare, baino laguntza, oztopo jarri partez behintzet bidea erresteko izateko. Eta besterik ez, eskerrik asko, eta ondorengok animatzen balin badie, guk lagunduko diegu, eta ze egiten du. Eskerrik asko, Amelia eta Elisabet. Emakumeen arteko belaunaldi aldaketa horren adibide garbia zarete zuek, eta eskerrik asko, Eli, gainera zuen errealitatea gerturatzeagatik, ez? Hortxe dago etorkizuneko indarra, eta indar horretan ere aldarrikapenak egitea ere noski zilegi da eta beharrezkoa ere bai. Eta azkenik, bizi osoko jarduera bat saritu nahi dugu. Hauxe da, Landaola sarietako azkeneko saria, sari berezia eta ibilbide oso bat saritzen duena. Ibilbideari saria. Sari honek izaera berezia du. Landa ingurunearen alde egindako lan oparoari eskertza egin nahi zaio aipamen honen bidez. Ibilbide oso bati dagokionez, Landaola saria, sektorean oso berezia izan den pertsona bati eskainiko diogu, Jose Landa. Europako iparraldetik lan egiteko modua ekarri eta Andutzondo ganadu kooperatiba sortu zuen beste 3 baserritarrekin batera. 60. hamarkada zen. Hurrengo urteetan, Ineko Itziarko nekazari kooperatibaren hazia izango zen pentsu lantegia eta nekazaritza produktuen banaketa jarri zuten martxan. Eta zuzendari ardura ere izan zuen Josek. Era berean, Gurelesa, Ene eta Lurgintza erakundeen sorreran ere jardun zuen 70. hamarkadan. Kooperatiba munduan aditua da beraz Jose Landa. Azken urteetan aldiz, eguraldi gizon gisa ere eginda ezaguna. Garaietara egokitzen jakin izan du eta baliabide ezberdinak erabili ditu iragarpenetako, hainbat komunikabideetan kolaboratuz. Kooperatibigintza munduan eta nekazaritzari lotutako industrian euskara tresna gisa normalizatzen aitzindaria izan da. Ekoizpen eta kudeaketa prozesuak euskaratu ditu eta lan berezia egin du nekazari munduko terminologia zehatza eta naturaren zikloen ñabardurak eguneroko euskarara ekartzen. Jose Landa aurtengo saritua. Berarekin izan gara, saria ematera hurbildu gara, bera dagoen lekura arte eta onats bere impresioak eta momentuan bizitakoa. Kaixo, mutilak. Hementxe, opari politia hartu eman diete eta gustora asko nago. Estimatzeko da, nik egin uste horremez demez idunin, baina zeingo dugu. Onartu inberko. Ni hola zozertan hasi nintzen, gerra bukautu ondoren nien. Da, gerra denporak utzi zituen
premieketola. Alare, oso goguen dakat basariko munduan, hobeto debenditu ginela gerra ondoreko premia haietan, kaleko jendia baino. Eta etorri nire parientik eta pixka launtze esketa. Eta basari mundu izan zuen hori, berezitasun hori, garai haietan. Eta premia ondia zien, oso larritasun ondia zien. Orduan pixka modan zegoen kooperatiba kontu hori, eta bai, kooperatiba zen elkarlana, elkarrentzako lan egitea, guxe zen kooperatiba. Eta premia beti gote ziren, basari munduak beti dauka premia handia, laguntzarena edo elkar osatzea kontu hori, eta egintzen molde batetik ideatuko ziren. Alkarrei lagundu inbestitzea eta alkarren gandik sortu behar ziela gure premiak osatzea, eta hortikan, ze ideatu ziren horiek. Eta idea zen txarra eta gehiore bat ziren, leko askotan ziren, orduan, kooperatibek eta hola. Baina, eman zuten beren etekina, jardunaldi horiek. Niko hortan, entoko, zuertia bezala konsideratu izan dut, neuko ekun itun lagunak. Eta kuadria galante, baina malau langile bat ziren, baginen ineko kooperatiban ere, eta danak zeuten holoko interes hori. Gauzak ondo iteko, eta gero askotan pentsatu izan dut, ni nire eginaletan lagundu zidatenak bere baziala zeozer. Bai. Gura itxekin eta oso txiki gazetan aziten sentitzen basari munduaren premiak eta hola. Eta gaina hartu nuen abezitu etxendia eguraldiekin garantzia hanbilezun horrek, guizien jaikit eta begiratu behar, ze lanetara jongo gote ginen. Basariko lanak izatzen, ikusi handia eguraldiekin da hori bideratzeko, neuk iten itun. Iragarpen txua orduan, bai. Eta gero, hortik jarraitu indenik abizio horrekin, bizitza urtien. Da, zenbatainoko proitxua da, baina nik uste dut desende merezi dula gai horrek basari munduan da lurraldeko lanetan. Mantendu inuanik basariko bizimoduaren premiak osatu edo, mejoratu edo basariko bizitzaekin abizioa handia hartu. Bai, eta hor jarraitu dut, bizitza urtien, bai. Zorionak, Jose, ongi merezitako saria duzuta. Eta zorionak baita aurtengo izendatu guztiei eta baita saria jaso duzuen guztiei ere. Zorionak esan eta eskerrak eman beharrean gaude. Sarietan parte hartu duzuen izendatu guztiei. Sari hauek egitea posible egiten duzuen erakundeei ere bai. Aurtengoa online bidezko ekitaldia izan da, datorren urtean espero dugu aurrez aurre egoteko aukera izatea behintzat. Bitartean bada, zaindu zaitezte eta aurrera zaindu dezagun guztion artean landa eremua eta bizirik mantendu dezagun.